handia dituela hori begibistakoa da, zer esanik ez dago. Are gehiago, 2023 urteko bigarren seihilekoan dagoeneko Eusko Jaurlaritzak bere egutegi legegilean hezkuntza lege berri bat ere programatuta daukalako, horren eztabaida ere iritsiko da, eta asko egongo da horri buruz hitz egiteko. Baina dagoeneko esaterako ikastolen elkarteak hausnarketa bat egin du lege horrek eta horrelako hezkuntza eredua beharko genuken horren inguruan, ez? Eta endekalogo bat ere aurkeztu zuten otsailean eta oporren atarian gauden honetan, eta eztabaida hori pixkanak asustatzen ere joan beharko delako, Koldo Tellitu ikastolen elkarteko presidenteari luzatu diogu gaur gonbitea. Tellitu jauna, egunon? Egunon bai. Zuen nolabait ere hiru taldetan banatu dituzue dauzkazuen helburuak hezkuntza lege berri horri eta eredu propio bat osatzeko bidean, oinarrizko printzipio batzuk, baloreak beste batzuk, eta ondoren egiturak eta antolaketa izango litzatekena zentro bakoitzarena. Ze hausnarketa egin duzue zuek endekalogo honetara iristeko, 11 zutabe oinarritako nolabait ere proiektu honetara iristeko? Bueno, egia esan da jaso dugun edo pairatu dugun pandemia argi itxi du gure hezkuntza sistemak aldaketak behar dituela. Jarrantzan jarri behar dugula bere osotasunean. Somatzen genuen orain dela denbora horren beharra, baina momentu honetan pentsatzen dugu ezinbestekoa dela. Horregatik orain esan duzun moduan, otsailean aurkeztu genuen guretzat euskal hezkuntzak behar dituen helburuen endekalogoa, ezta? Horretan gure proposamen eraikitzaile bat da, hezkuntza sistema osoari edo eragile guztiei zuzenduta, eta gure ustez adostasun sozial sakon edo berri bat eraiki behar dugu horren inguruan, ezta? Nola heldu gara? Nik uste dut galdera batzuk hor mahai gainean daudela, ezta? Zein da gure herriak behar duen hezkuntza eredua eta zein da horrek erantzun behar duen sistema, ezta? Pentsatzen dugu galdera honi erantzun bateratu bat emon behar diegula eta horregatik mahai gainean ipini dugu proposamen honek, ezta? Uste dugu behar dugula eztabaida zabal eta sakon bat eragile guztion artean, hemen garatua, eta hori dela, pizkate, izan dela motorra gure proposamena eraikitzeko. Zalantzarik ez hau oso gai mamitsua dela, endekalogo bati buruz ari gara, 11 puntu dauzka, 11 oinarri beraz, baina batzuk behintzat aipatu nahi dituzke denbora guztien digun neurrian, ez? Eta ikastolen eredua zein den, ezagutzen dugun arren, ze puntutan dagoen ondo ezagutzeko, ez? Euskara eta euskal kultura ardaz, hori esan beharrik ez dago, erronka nagusia euskaraz bizi ahal izatea da, eta ze hausnarketa egiten duzue? Ikastolak ematen du nolabait ere euskara jakiteko ezagutzeko modua, baina euskaraz bizitzearen eta euskaraz aritzearen eta horren inguruan eta eremu soziolinguistiko jakin batzuetan, ze berme dauzkate gaur egun gazteek euskaraz beretan bizi ahal izateko? Ondo esan duzun moduan, asko kezkatzen gaituen gaia da hau. Azken aldian ikusten ari garena da gure ikasleen emaitzak arlo honetan maldan bera dijoaztela, eta pentsatzen dugu iraultza bat behar dutela. Eta iraultza hori aurrera eramateko ezinbestekoa da gaur egun dugun legedian aldaketak ezartzea. Zate baterako, murgiltze eredu orokor bat ezarri behar dela pentsatzen dugu, gaur egun ditugun hezkuntza ereduak desagertu behar direla, eta horrekin batera hainbat estrategia gure ikasleen euskararen normalizazioa aurrera eramateko. Esandakoa, ezinbestekoa da gure ustez lege aldaketa, baina horrekin batera ere beste zeinbait programa eta proiektu aurrera eraman behar ditugu honi aurre egiteko, ezta? Ez, balore nataletan, beste bat aipatzearen, ez? Eskola inklusibo bat, ikastola inklusibo bat, hezkuntza eredu inklusibo bat nahi duzu, ez? Baina hor egontzen legez besteko, edo ondo esan da, herrikimen legegile bat, ILP bat, 2018an Gasteizko Legebiltzarrean atzera bota zena, eta segregazio hitza aipatzen zuen. Eskola kontzertatu itunpekoen eta publikoen artean gertatzen segregazioa. Ikastoletara batzuk hizkuntzaren mugagatik, gurasoen lagundu ezin da edo kezka hori daukatelako agian seme-alaba batzuk joan gabe geldituko dira, beste batzuk gai ekonomikoengatik joan gabe gelditu litezke. Ikastola batez zer egiten du aniztasun hori bermatzeko eskolaren barruan? Proposamen legegile horren inguruan nik uste dut argitu behar duguna da gure ustez erantzun integrala behar du, ez da gai honek. Ez da herri apostu bat da eta guztion artean erantzuna emon behar diguna. Horregatik guretzat kasu honetan ere ezinbestekoa da euskal hezkuntza sistema arautzen duen lege berri bat
ezartzea, eta horren inguruan izango diren oinarri edo printzipioak argi geratzea. Gaur egun dituguna ez dago jasota inungo legedian, eta nik uste dut, gure azkenengo legea orain dela eta piku urtetakoa da, eta gai berri bat dagoena gure artean bada. Ikastoletan askotan esan dugun bezala, ateak irekita daude edonorentzat, baina uste dugu gai honetan dauden arazo integralak askoz ere handiagoak dira. Esate baterako eskola batzordeen funtzionamentua askotan aipatu duguna, eta uste dugu lege baten bitartez arautua egon beharko zela. Baina ez lege partzial baten bitartez, baizik eta hezkuntza sistema osoa arautzen duen lege batekin. Zergatik, lotura du beste hainbat gaiekin, euskararekin esate baterako, edo balaoketarekin eta beste zenbait gaiekin. Beraz, guretzatera lehentasun bat da, eta uste dugu, lehen esandakoa bezala, herri apostu bat dela, eta guztion artean aurre egin behar duguna. Herri apostua, eta interesgarria da, kontzeptua bera, ez? Nola baita ere zuek ikastolen eredua, publiko herritar ereduaren barruan sartu nahi duzuelako, baina gero Twitter ere, ez dira oso zaharrak antzeko eztabaidak nolabait ere pertzepzio bat badagoelako edo egon litekelako ikastolak ez direla ikastetxe publikoak eta neurri horretan herriarenak hainbeste ez diren proiektuak izan daitezkela, ez? Eta hori zuen dekalogo horretan ere agertzen da, azpimarra hori egiten da publiko herritar ereduarena. Ze hausnarketa egin duzu horren inguruan? Daramagu urte asko hori aldarrikatzen ez da, publikotasun eredu berri bat eraiki nahi dugula. Azken finean guk uste duguna da gaur egun indarrean dugun publikotasuna zaharkituta dagoela, publiko-pribatu dikotomia hori gainditu behar dugula, eta gure proposamena da, esandakoa, publiko herritar bat, demokratikoki kudeatuta, eta gure ustez publikoak izan daitezke administrazioaren titulartasunetik kanpo dauden ikastetxeak. Hori bai, hainbat baldintzak beteta, eta proposamen berritua da. Nik uste dut, herritar horrok badakitela ikastolek irabazi asmorik gabeko ekimenak direla, eta gure helburu nagusia ondo daki gure gizarteak zein den. Uste dugu, badela garaia arlo horretan ere salto kualitatibo bat emoteko, baino lehen esandakoa, gure proposamen eraikitzailea da, eta guk nahi duguna da, hor azpimarratzen ditugun elemento guztiak eztabaida sakon baten barruan sartzea. Besteak beste, ulertzen dugu honen inguruan iritzi ezberdinak izatea, baina gurea horrela jo ginen, horrela ari gara Euskal Herri osoan, eta horrela jarraitzeko asmoa daukagu. Beraz, pentsatzen dugu publikatasun berri bat eraiki dezakegula guztion artean, eta eztabaidarako gure proposamena mahai gainean ipini dugu. Legari begira jarrita, esan dugu 2023 urteko bigarren seihilekoan gauzatuko dela lege hori 2 urte falta dira, baina arantzen artean edo zu proposamen integral baten bilazoaztela esan diguzu, Tellitu jauna, arantza, zailtasun, negoziatzeko kosken artean, zer ikusten duzu zailena Jaurlaritzarekin kasu honetan, edo Jaurlaritza sustengatzen duten alderdiekin izango dela ikastolen elkartetik? Espero dut, behintzat euskararena ez izatea oztopo handi bat, ez da? Guk lehen esandakoaren arabera argi daukagu murgiltze eredu orokor bat ezarri nahi dugula, eta proposamen hori guretzat ezinbestekoa dela, ez da? Gero, logikoki, suposatzen dut publiko herritar konzeptu horren inguruan ere eztabaida egongo dela, ez dakit Jaurlaritzarekin, baina beste hezkuntza eragileekin logikoki egongo dela, eta horregatik etengabe azpimarratzen ari garena da adostasun zabal bat lortu behar dugula. Gure ustez eztabaida aurrera eraman behar dugu marra gorri gutxirekin. Nik uste dut denok eztabaida honetara joan garela jarrera zabal batekin, bestela oso zaila izango da aurrera eramatea. Lehen esan dudan bezala, pandemiaren garaian ikusi duguna da gure hezkuntza sistemak aldaketak behar dituela eta ezinbestekoa direla. Da, momentua, dinote, lehen esan dudan bezala, adostasun sozial berri bat eraikitzeko momentua dela hau. Ezin dugu gehiago itxaron, eta horregatik dei egiten dugu guztiei, Eusko Jaurlaritza barne, eztabaida sozial hori aurrera eramateko, baina bai, elemento nagusiak hor ibiliko dire, inklusioarena ere, baina nik uste dut inklusioaren puntuan adostasunak topatuko dugula. Nik uste dut orokorrean ez gaudela hain urrun gai horretan, eta desde luego ikastolen elkartearen jarrera eta posizionamentua argia da eta zabala da eta
bete behar ditugun guztia betetzeko. Entzun ere, hezkuntza gauza serio egia da, adostasun txikiak egoteok, eta eragile guztiek beren alea jarri beharko dute, datozen denboretan, esan bezala 2 urte barru, gauzatuko delako hezkuntza lege berria, Gasteizko Legebiltzarraren baitan. Koldo Tellitu, ikastolen elkarteko presidentea, eskerrik asko Euskal Telebistari eskainitako tarte honegatik, eta orain bai esan behar dizut, ondo pasa oporretan, ikastolak eta ixtea tokazten delako. Laster, gero arte. Gero arte eta eskerrik asko.